Iruñeko udalak deialdia zabaldu du profesionalak ez diren musika talde gazteentzat ensegu aretoak erabiltzeko diru laguntzak emateko. Deialdiaren helburua musika talde gazte, banda eta bakarlariei laguntzea da, ezaugarri profesionalak dituzten ensegu lokaletarako sarbidea errastuz. Lokal horiek baldintza akustikoak eta ekipamendu teknikoari dagozkionak dituzte eta hilabeteka edo orduka alokatu daitezke. Eskaera bakoitzeko gehienez 60 euroko diru laguntza emango da hilean. 720 eurora arte eta eskaera egiteko epea urriaren 10 arte egongo da zabalik. Ekainaren 30 arte aurkezten diren eskabidek urtarrilaren 1 arteko atzera eragina izango dute eta hilero jaso izango dute diru laguntza urtarrilaren 1etik aintzinera. Baldin eta fakturak eta ordainagiriak ezarritako epea amaitu baino lehen egiaztatzen badira. Uztailaren 1etik urriaren 10 arte aurkezten diren eskabideak bigarren justifikaziopean sartuko dira eta uztailaren 1 arteko atzera eragina izango dute. Hala, hileko diru laguntza uztailetiko 2023ko abendura arte jaso ahal izango da. Ura barne.